Getxuko Jesusen bihotza udal egoitza tokiko erakunde autonomoaren kontseilu horrek. Bozkatuko dugu, bai, bozkatu behar dugu, alde? Mesedez? Bai. Isiltasun pixka bat, bestela nahastu egiten gara denak, bale? Irakurri zazu, mesedez idazkari jauna. Anderea. Eta honez beste, 10. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2026ko martxoaren 5-ean. 9. puntua. Salto egin dut, bai, 9. puntua. 11. puntua. Alkate Andrea, 12. puntuan gauz. Ez dakit gaur nintzen daukaten. Da, bigarren kreditua sartzea. 2008ko bigarrena. Bai, Horein antzerako 12. dire. daukagu. Horein 12. Bai, Aparkatu, salto kain, ez da izan. bai, ezke antzerakoa dire. Bai. Irakurriko dut, 12. Bai, 12. 2026/02, hau da 0 bat, lehengoa, orain 02 kreditua sartu.